ni kanpaina honetan izena mandez, sartu naiz, eta nahi dut indar guztiz aldeten guztia egin, iruditzen zait, naiz da beste alditan ere parte hartu izan, ba, hauteskunde hauek bere biziko garrantzia dutela, dagoen egoera estadu mailan, Europa mailan ikusiz, ba, iruditzen zait, guain daukagula abagune importanteo garrantzitsu bat, guk norgaren erakusteko, gure identitatea mendez-mende babesten da gordetzen joan den neurrian, guk ere gure herriarekiko konpromiso hau azaltzeko unea dela, eta gainera iruditzen zait indar pilaketa bat behar dugula, gugia demostratu dugu bildun bidez, lau indar politiko ezberdin biltzeko eta funtzionatzeko gai izan gehala, eta iruditzen zait, oraindik hau zabaldu egin behar dugula, eta behin behingoz independentzia lortzeko ba, indarrak batu behar ditugula, eta hori nik eskatzen dut danon parte hartzea garrantzitsua dela, herritar ahalik eta eremu zabalenak parte hartzea independentzia lortzeko, eta hori bakarrik ikusten dut EH Bilduk egin dezakela.